Isil zaitez hortik, oiukatu nion sukaldetik, zuk bederen harrik ez duzu eskaz buruan. Zer baimentzen dit zerraion, jankoa bailitzan adoratzen duzun gazna hori, Euskal Herriko egiazko hazienden joriz bildua dela? Hobe genuke orain berean amodio egitea, ez? Ez nuen gogo izpirik neure azpi arteak egoista itxusi baten eraso eta milikei eskaintzeko. Gauaren minean Inarrosi eta Tempez iratxarritako maitea sugearen parte gaiztotzen ari zitzaidan. Jokoaren lasaitzea deliberatu nuen. Honetik gaznaren balio zehatza zalantzan jartzen baldin baduzu, zergaitik ez dituzu Trinitatearen, Aita Zainduaren, Utzezintzasunaren eta Jesus Aurraren Ama Maria Virginaren dogmak dudan ezartzen?